Gure goizetako gazteako programan arrakastan giltza irutze zaidala, ba, gauza asko sartze ditugula batetik, geure adinare bai, ze ume batzu geha barrutik, baina keo badu adin bat, orduan gure referentzike, naiko, laro gehiagaren amarkadakoa dia batzutan, orduan jende da dituare erakartzen deu, baina, bueno, baitugu ingrediente asko ere bai, gaztek oso gazte dianak erakartzeko. Musika, azteko, edo gure kolaboratzaile asko oso oso gazte dialako. Eta gero naturalagea. Naturalagea gertuko gea eta pentsatzen dut neko libreki hitz egiten deula. Eta ez dakit, eguneroko kezken gainen eta batez ere umore zaitze dela. Danataz parritzen deu eta jendek arinkerioire behar du.